Eta ginda nuen akordio bat. Esan nuen, ni, bueno, nik ekarriko dut eskolan aurkitzen dudana. Eta zuek esan zen duten, ba, ni galdetuko dut baserritan edo amatxori. Zein akordatu da? Amatxori galdetu ziola ere eta ez egola xaguna ez errez, ez da? Ez, baino gaur ekan dituzu gauzatxo bat? Bilatu indezu xaguna, nahi dezu erakutsi? Ekan dituzu. Bila, ikan dituzu, ekan dituzu, bai xaguna? A ber, zer da hori? Ah! Zer da hori? Zagoera! Eta... Eta gero, ui, kusi, ui, ekarri zer ekarri. Begira, xagutxuk egiten dute, baiet? Bale, ordun, norbaite gehiago. Norbaite gehiago ekarri du zerbait? Ez. Bale, ba ordun, daukagunarekin dela Nereak ekarritako xagua. Eta nik ekarritako liburuk, eta gero Aloñak eta Alixik kontatu zidatenarekin, gero bilduko gara Nerea, Andoni, Izar eta June. Eta pentsatuko dugu nola jarraitu, bale? Bueno, baurdu norain ikusi... Hemen dauzkagu liburua, Nereak ekarritako xaguak, eta lagunei eskatuta, ba hau daukagu gure artean. Ordun, zer egin dezakegu orain, zer nahi dugu jakin gehiago xagutaz, edo begiratu dituzue liburuak? Nola jaio dezakegu aukarnak? Nola, bai, ikusi duzue ipuinau? Ah, oi, ipuina, liburu hau. Ez duzu ikusi, nahi duzu begiratu. Zuk ikusi duzu Izar, eta zer ikusi duzu hola interes. Atxaparrekin egiten aldute. Hori ikusi duzu liburu honetan? Bai, atxaparrekin. Beira, June, zu jakin nahi zenun, nola sartzen diren xaguak txuloan. Eta beira, Izarrek aurkitu du liburu honetan, egiten dutela atxaparrekin. Bale, eta nero zer gehiago nahi genuen jakin, xaguen inguruan. Nola egiten duten txuloa, baina badakigu? Nola egiten dute txuloa? Atxaparrekin. Ordu, beira, azkenean, nola, jarri genuen, nola sartzen diren xaguak lurrean, nola egiten dute, eta orain, badakigu, egiten dute, atxaparrekin, nahi duzue zer bai gehiago jakin? Zer gehiago jakin nahi duzue? Nola egiten duzue?
txaparrek hemen ez dut ikusi liburua. Gusten? Ara. Hemen bizi die, kanpon hartzen dituzte gauzak, eta dena egiten dute atxaparrekin txuloa. Nola, nola nahizu jakin baiunek, eta gero eramaten dituzte beharra, eta horaz ditzen dituzte bere umeak, ikusten? Nola dagoen liburuan? Orduan, nahi duzu ez ez bai dago jakin izaguna? Ari da hor. Ontzak harrapatu du xague, zertarako? Jan nahi du xague? Baina! Orduan, xaguari zeinek jaten dio? Eta katuek? Baita. Eta xaguek? Zer jaten dute xaguek? Gazta, eta zer gehiago? Begiratuko dugu hemen liburuan, aber ze jaten duten. Aber, begiratu June, ze jango du xagua? Ze jaten du, zer ari da jaten? Zer da hori? Gazta edo gaztaina, nahi hori gaztaina? Gaztaina, eta zer gehiago jango du xaguek? Lagunei kontatu, ze gaur ikasi duzue, nola egiten dituzten txuluok, nola bien etxek, ze jaten duten xaguek, eta xaguan nork jaten duen.